bonito, ¿no? Beraz, aurre nahi duzunean, hotza zuena da eta, bueno, karta peletetzen ere bai. Eta txoritxo bate kontatu dugu, ez dakigu egia edo gezurra 50 urte diala aurten, lehenengo karroza atera zenutenetik, orduan horregatik karrozero nizenen eta Euskal Jaia egiten dugu guztio nizenen, aitortza bat eta txalo bat zuentzat. Bueno, oso gaztek, jano, hain dela 50 urte atera gendu gure kuadrian izenen, karroza bat Euskalduntzen, izena zuena, liburu bazan, gari hartan Euskalduntzen prozesuan bete-betean ginen, eta horrekin irten ginen, 50 urte egia da. Eta oraindik ere, oraindik bagara. 2012 bozka jaso dira, 2012 herritarrek bozkatu dute guztira, beraz, parte zabala. Gainera, bueno, neronek ere bozkatu dut eta ezin zan nola timatu, emaila sartu behar zan, eta, bueno, beraz, herritar bat bozka bat, bermatu dela lehiaketaren, bueno, ustentasuna. 350 bozkarekin, hau da, bozka guztira euneko 17,8, publikoaren bozka HDM kuadrillaren karroza eramango du. Edo, igual bozka egin gola, egin. Hortxe ban, publikoaren bozka, HDM kuadrillaren karrozak aurtengoan. Aurten bereziki, maila oso altua izan dela, karroza guztiek, ikusi da. Ez dakit Euskal Jaiaren formatu aldaketarekin edo, alegin berezia egin dela. Eta maila oso altua izan da, bai artistikoki eta baita teknikoki ere. Eta benetan zaila izan omen da epaileentzat, saria karroza bakarrari ematea. Benetan zaila izan da urten, erabaki bat hartzea. Baitaren nabarmendu dute epaileek, gai oso ausartak landu direla, heriotza, mugikorrarekiko menpekotasunak, gatazkak, ezberdinan sozialak, gai ausartak eta mami handikoak, eta karroza gainean nola irudikatu diren hori azpimarratu nahi izan dute epaileek. Eta hori esan da, saritua, karroza jakin bat izateko zergaitiak gaia lehenbizin, gaur egungoa eta guztioi onkitzen gaituen gai bat aukeratu dutelako karroza horren eginek, eta plastikoki eta formalki oso ondo irudikatu dutelako karroza gainean eta ondo borobildu eta bisualki karroza erakargarri bat egin dutelako azkenean. Eta, pixka bat azkenean baina nabarmendu dute epaileek karroza bat ikusterakoan bere itxura artistikoarekin, plastikoarekin lehenengo distagizoan daukan irudi horri geratzen garela, baina pixkat sakonera jotzeko deia egin dute, pixka bat landu diren gaiak eta metafora horiek harrapatzeko dei hori egin dute epaileek. Kantuz negamala, hausiak du egala, Palestina, erdiminez, Ramala. Azkena eta etxera guarriaren karroza irabazi du, irentzi duen herria. Egin zurea, egin duen, ahoa ireki eta maila edo zua kanporatuz. Bereziki Palestinan eta mundu mailan beroenak, aurten erakutxitako maila, ikanagarria izan baita. Azkena eta etxera esan bezala, aurten irabaztea, jale gazilako. Gernikako arbola kantatuz, etxiko dugu sarionak eta ekitaldi hau, eta ondoren